nire baitan ditudan bi ikuspegidia batetikan prentsa idatzian lan egiten dut, gara egunkariko gaur 8 astekariko arduraduna naiz eta kazetari izan nabil aspaldidanik. Eta beste aldetikan irrialdizkariko gidoiak egiten, zuen ipuinen gidoiak egiten ere urte desente. Ordun horrek ematen dit beste ikuspegi bat, diferentea, oso polita. Zuen errealidadea ez guztia, baina parte bat ezagutzeko aukera ematen dit, ze esplikatzen diozue ipuiak egiteko orduan, zer nahi dezuen kontatu ipuin horietan, zer nahi dezuen kontatu jendarteari, azkenean hori da pixka bat komunikazioaren gakoa. Orduan, saiatuko naiz zerbait pistaren bat ematen. Ez da erresa, ez da beti asmatzen, komunikazioa ez da matematika bezala, ez dakigu ondo zerk funtzionatuko duen edo zergatik, baina, gako batzuk. Batetikan zer jaso, nik pentsatzen dut zuen kezka dela nola iritsi komunikabidetara, ze komunikabidetara iristen bazeate, jendartera iristen zeate. Nik konturatuta nago, elkarteentzat oso importantea dela jendartera iristea, ze horrek esan nahi du jendeak zuen realidadea ezagutuko duela, eta ezagutza da komunikaziorako lehenengo gakoa. Ezagunak ez digu beldurrik ematen, ezagunak ez digu erreparorik ematen, ez ezaguna den realidade batek beti ematen digu, adibidez, ez ezaguna den gaixotasun batek ez dakigu nola gerturatu ume horrengana, ez dakigu ze behar dituen, edo ez, orduan pentsatzen dut zuentzat importantea dela jendarteari esatea hauek dira gure arazoak, edo hauek dira gure beharrak, edo gu horrelakoa gara, ez? Eta deno geha desberdina gainera, eta pixkat uste hori dela balorean jarri behar duguna, ez? Esan nahi dut, nik uste elkarteak eta askotariko elkarteak zaudete, batzuk oso txikiak, batzuk oso handiak, batzuk asko hausnartu dezue zuen komunikazio estrategiaren inguruan, besteak gutxiago, igual zaudetelako badaude laukideko elkarteak egunerokoari aurre egiten nahiko lan daukatenak eta ez dutenak denbora hori hartu, eta beste batzuk daude handiagoak hausnartu dutenak zer kontatu nahi dugu eta nola kontatu nahi dugu. Orduan, zaila da pauta orokorrak ematea, ze, bakoitzak egiten du alduena, horrela da ere. Eta gainera, sekulako meritua daukazuela iruditze zait, ze, zuetako batzun realidadeak ezagutzen ditut, ez dira eguneroko erresak, denbora eta energia asko kentzen duten realidadeak dira askotan, eta gainera indar pixka bat utzi dezue elkarte bat sortzeko, eta zuen aurren beharrak asetzeko bideak egiteko, ez? Tamalez, hori igual bukaeran esan behar nun, baina tamalez aniztasuna da hitz bat hitzetik hortzera da arabilguna eta ze polita, baina gaur egungo sistema ez dago aniztasunarentzako prestatua. Eta badakit zuek guraso bezala eta aitona bezala eta amona bezala eta lan asko egin behar dezuela, zuen umeak dituzten beharrak asetzeko moduak egiteko, eta borroka bat dela askotan sistemarekin, ez? Orduan, nola iristen dira, noiz iristen zeate elkarteak komunikabidetara. Egoera desberdinak daude, baina, adibidez jarri dezagun nazioarteko egunen arira, ez? Ez dakit ze gaixotasunen inguruko nazioarteko eguna, edo ez dakit ze egoeraren inguruko nazioarteko eguna. Nazioarteko egunak nik uste aukera onak diala jendarteratzeko elkarten realidadea. Eta esateko, behar hauek ditugu, hauek asetuak ditugu, hauek ez, eta gure realidadea hau da, eta jendarteari esan zein dan zuen egunerokoa, eta zein dian dituzuen kezkak, eta zein dituzuen beharrak. Esaten dut, egun horiek, igual aukera ematen dutelako patxada pixkatekin programatzeko edo esateko zer nahi dugu kontatu aurten, zer nahi diogu adirazi jendeari, nola nahi diogu adirazi bat, denbora ematen dizue hori prestatzeko, ez? Eta nik uste hori importantea izan daitekeela, patxada. Ze batzutan beste muturra da, noiz kontatzen dugu elkarten berri edo, gauza tragiko bat gertatzen denean. Ume bat daukanean sekulako gaixotasun arraroa eta muturreko egoera bat, eta
behar du ez dakit zenbat diru, ez dakit ze ensaio klinikotarako adibidez. Edo transexualitate egoeran dago nerabe bat, bere buruaz beste egin du, eta da muturreko egoera bat. Eta orduan muturreko egoerak beti dira arriskutsuak, batetikan, gertatu daiteke, gai hori jorratu behar duen kazetariak sekula aurretik realidade hori buruz ezerrez egin izatea, eta egoera horietan oso errez jotzen da dramatismora, eta exageraziora, eta ez da realidadea patxadakin eta modu sanoan lantzen beti. Arrisku hori badago. Orduan, horiek ezin dira kontrolatu, gertatzen dian gauzak dira, baina, bai dira bi muturrak bezala, ez? Bat igual izan daiteke patxadaz edo, ez, hausnartuta egin daiteken gauza bat, eta bestea etorriten den zerbait. Nik uste etor kazetariok ere ardura daukagula, muturreko egoera horiek ematen dianean hausnarketa bat beharko genukela ere, nola eman helburu pedagogiko batekin edo behintzat egoera hori berriz errepikatzeko bideak eginez, eta batzutan hori egia da, kazetariak momentu hortan jo dezake dramatismora, erresa da, egoera latza da, eta erresa da negarra eragiteko moduko horiek egitea, eta hor uste egin beharko genukela guk hausnarketa bat, ez? Gero, egia da, ez dutela zertan bi mutur horiek bakarrik izan behar, ez? Urtean zehar kanpaina desberdinak egin daitezke, baina hortarako bai egin behar dana da hausnarketa bat. Elkarte bezala nik uste gogoeta hori egin behar dela. Nola iritsi nahi dugu jendartera eta zer kontatu nahi dugu. Badaude elkarte batzuk hortan bi pauso aurrerago doazenak, ez? Nik izan duten esperientzian, eta hau hain naiz kazetari bezala, prentsa idatzeko kazetari bezala, gogoratzen naiz Krisalisekin, eta gero hitz egingo dugu, Krisalisek gauza asko egin ditu oso ondo. Elkarrizketa bat eskatu nuen bere lehendakariarekin orain dela 3 urte, eta lehendabizi bialdu ziaten dekalogo moduko bat, oso garbi utziz, ze esapide ez nituen erabili behar, ze idea oker ditugun transexualitatearen inguruan gure artean, zan dokumentu bat oso argia, puntu motxekin, baina hau ez da horrela, hau etzazu horrela erabili, eta nik asko eskertu nun, zenetzako oso lagungarria izan zen, elkarte horretara gerturatzeko orduan. Egia da batzutan ere, kazetariak pertsona gea, jendarte honetan bizi gea, gure estereotipoak eta gure kargak eta ditugu, eta batzutan igual elkarte batera gerturatzea, justo esan behar ez dianak esaten, edo galdera desegokiak egiten, edo hori horrela da. Orduan, Krisalisen kasua, eta ez dakit beste elkarteren batek ariketa hori egina daukan, baina argitu, ze egia da kazetariak askotan, segun ze arlotan gabiltzan, jakin behar dugu pixkat denetarik, eta ez asko gauza bati buruz. Orduan, informazio hori nik uste oso lagungarria dela. Orduan, adibidez, Krisalisek bai dauka egina gogoeta hori, nik uste oso importantea dela. Eta igual elkartea, esan igual, egun baten pentsatu, ez? Guk nola iritsi nahi dugu jendartera, ze terminotan nahi dugu hitz egitea gure realidadean inguruan, ze estereotipo oker daude zabalduta, pixka bat gainditu behar ditugunak. Orduan, nola iritsi komunikabidetara, igual lehendabizi gogoeta hori egin beharko genuke. Badakit ez dara erresa, batzuk oso txikiak zeatela, eta ez daukazutela denborarik ezertarako, baina, uste gogoeta interesgarria dela. Eta gero nik hitz egingo dut prentsa idatziaren kasuan edo erredakzio baten kasuan. Ondo dago, edo nik uste komenigarria dela, eta igual gero bukaeran esaten dugunean sarea, bizipozaren sarea osatu, erredakzioetan eukitzea kontaktu bat. Badaude erredakzioetan e-mail orokorrak, ez? Hoietara iristen da informazio pila bat, baina zuk badaukazu kontaktu zehatz bat kazetari batena, igual aurretik elkarrizketa bat egin dizulako, edo ezagutzen dezulako, edo gai hoietan ibiltzen dalako, nik uste kontaktu zehatza izatea ondo dagola, eta kazetari horri zuzentzea, naiz eta gero e-mail orokorretara ere bidali, ez? Baina zein da nire kontaktua erredakzio honetan, hau, eta zuzenean berari idaztea. Prentsa oharrak nire gomendioa da, ez oso luzeak izatea, gaia garbi kokatzea, eta gaia garbi kokatuta gero
osatu edo eskaini informazio osagarria. Hau da gaia, gustatuko balitzaizuke gero elkarrizketa batekin osatzea, guk emango dizugu kontaktu bat, edo zer gauza behar dezula, ze bai igual gustatzen zaigu gaia kokatu, eta gero, zer gai honin, bueno, behintzat gure kasuan, esan gai honi ze punta aterako diot, eta hortarako elkartearen laguntza eta konplizidadea behar da, orduan igual hori bialtzako, zuen artean pentsatu, nola osatu dezakegu, igual elkarrizketa bat, ez dakit, Tourette sindromea daukan ume baten amarekin, edo elkarrizketa bat, transexualitate egoeran dagoen pertsona honekin, edo ez dakit, edo minbizia gainditu duen aur baten gurasoarekin. Pixka bat pentsatu nola osatu daiteken, eta hortarako bideak eman, hori da beste gomendioa. Zer da ez oso luzea? Folio bat. Bai. Zuek oso garbi, zer kontatu nahi dugu? Igual nazioarteko egun bat da, edo ez dakit, edo kanpaina zehatz bat. Kontatu nahi dezuena oso modu garbian, eta gero igual beti aukera zabaltzeko informazioa. Igual hori ez da izango emango duten informazioa, baina bai izango da jo zega interesgarria edo pixka xirikatzeko edo sortzeko jakin min hori, ez? Eta gero, nik uste dei bat. Egia da, guk jasotzen ditugu e-mail pila bat egunean zehar, baina norbait deitze baizu, jaso dezu, biali dizut ez dakize elkartetatik, arreta apuntu hori aizea eta eskaini badaukagu familia bat oso jatorra, eman dezakela elkarrizketa bat oso, hori ere interesgarria da, dei hori. Egia da, jasotzen ditugu e-mail asko, informazio asko iristen da egunean zehar, eta beti dei hori da, igual atentzio puntu hori jartzeko, ez? Eta gero ja hortikan aurrera, gutxi gora bera hori, eta luzerarena ez dakit, hori, Xabierrek esan duna, folio bat, ez? Igual puntu zehatz batzuk, folio bat, eta gero bidea eman zabaltzeko. Gero hortikan aurrera nola eman, eta hau zalantzari gabe, kazetariak egin beharreko ariketa ere bada, baina nik uste elkarteek ere egin behar dutela ariketa hori. Eta hemen janik sartuko naiz pixkat irrialdizkariko gidoiak egiterakoan konturatu nahi zen gauzak eta ikasi detena zuekin, ez? Ipuinak egiteko orduan, nizuekin harremanetan jartzen naiz, eta esaten dizuet, ze kontatu nahi dezue. Ipuinak dira aurrei zuzendutako ipuinak, orduan egin behar detena da realidade konplexu bat, aurren mailara jetxi, baina gaina hortik zerbait positiboa eman, ez? Eta beti da zerbait ikasteko, beti da aniztasunaren aldeko zea bat. Gure ipuinek izena dute munduak guztiontzat beharko luke. Eta azken finean nik uste hori dala ideia, ez? Mundu bat eraiki behar dugu denok kabitzeko modukoa. Eta kolore guztitako jendeak kabitzeko moduko mundu bat. Orduan, galdetzen dizuetenean zer kontatu nahi dezuen edo nola, ez dugu zalantzarik egiten umei bideratutako ipuina danez, zerbait positiboa izan behar dula, ez? Hori ez dago zalantzarik, eta beti da, ez dakit, azken ipuina kontatuko dut, oraindik ez dana argitaratu, eta justo da Tourette sindromearen ingurukoa, eta deitu nion Amaiari, gurasoa dela, ditu 2 seme, ez du Tourette sindromea daukana. Nik ezagutu nunean, zeukan bat eta txikiak ez zeukan. Lehenengo ipuina egin genunean, eta orain bigarren ipuina egin degunean kontatu dit txikiak ere badaukana. Gelditu nintzen, ustez 2 egune honezela Amaiaren kasuarekin buruan oso gogorra da. Baina beak ez dit kontatu negarrez edo ez dit kontatu, esan dit, hau da, nire bizitza hau da tokatu zaidana, eta egin behar detena da, ahalik eta modu onenean, honi aurre egin, eta ustez jarrera hori orokorra dara zuen artean, ez? Ni ipuinak itea juten nahi zenean, hasieran esaten nun, ez nintzen etxe iristen, abailduta, ez? Zegoera latzak eta eta gero bigarren botean esaten nun, baina hori ez da kontatu behar detena, hori ez da ikasi detena da, naiz da egoera muturrekoa izan, eta naiz eta egoera korapilatxua izan, jende honek sekulako indarra daukala egunerokoari aurre egiteko. Eta azkenean hori da, bizipoza, hain ondo jarrita dago izena,
Eta negar asko egin dut ipuinak egiten, baina parra asko ere egin dut. Eta orduan pixka bat, Amaiarena, azken ipuina, eta esaten diot, zer nahi du kontatu bigarren ipuin honetan, eta esaten di, guretzat oso importantea da, jendarteak ulertzea, gure aurrek sindrome bat daukatela, dituztela tik oso nabarmenak, bai gorputzarekin mugimenduzkoak eta soinuarenak, eta ez dala bihurrikeri bat, edo ez dala behar kontrolatu ezin duen zerbait. Karo, hain sindrome ez ezaguna da, hain jende gutxik dauka, zuk ikusten dezunean pertsona bat, autobusean zoazenean edo tik nabarmen bat iten, esatezu, eta beldurtu itezea, eta distantzia jartzen dezu. Esatezu, hau zerbait arraroa da, hau. Orain, noizbait irakurri bezu zerbait horri buruz, esan dezakezu, igual hau izango da aurrekoan irakurri nuna, eta horrek ez dizu ordu nahi beste beldurre emango, ez? Eta Amaiak esatezian, bere semea, juntzala pospozik liburutegira berarekin, Pello Añorgaren liburu bat hartzera, ze asko gustatu zaiola irakurtzea, da oso pozik zijoala, baina liburutegia sartzeko momentuan, egin zula tik bat oso nabarmena, soinu askorekin. Eta orduan liburuzainak erritain ziola eta esan ziola isiltzeko, liburutegia isilik egoteko toki bazala. Eta orduan umea, blokeatu intzan, pasaztitun 3 minutu liburua bilatzen, Tourette sindromean gaina, aguantatzen badute tikak gero denak batea, bota behar dituzte. Orduan hartu zula liburua, atea zala liburutegitik, eman ziola sekulako erasaldia tikena, lerrin da bukatu zula, eta gaina gaizki. Karo, liburuzaina baldin badaki, ume horrek Tourette sindromea daukala, igual hurrengoan, onartuko diotik hori, eta ume horrek pasako ditu 20 minutu liburutegian lasai, bere ipuina aukeratzen, ez? Pentsa, orduan, ez jakitetik jakitera, nola aldatu daiteken pertsona horren arratsaldea eta pertsona horren bizitza, eta nik uste hori orokorra dela, ez? Zuen artean, ez jakitetik jakitera, zenbat sufrimendu egitatuko genukeen, ez? Eta alperrikakoa, zuen bizitza, eta ez dut denena esan nahi, elkarte guztiak ez dira berdina, baina orokorrean ez da erresa. Eta gaina jendarteak zaildu egiten du askotan. Orduan, nik irria aldizkariko ipuinetatik ikasi detena hori da, ez? Mundua guztiontzat beharko luke, baina oraindik ez da. Eta orduan zer egin behar dugu mundua guztiontzat izateko. Eta uste kazetari bezala ere, badaukagula horre egin behar handi bat, ze guztiontzako mundua ez da bakarrik zuentzako hobea, guretzako, denentzako da hobea. Ze denok ditugu behar bereziak, eta hori hola da. Horregatik esatet, nola eman hortan, nik ikasi detena da irria aldizkarian, txarrenetik onena ateratzen dakien jende pila bat dagola munduan, ez? Eta horietako hemen zaudeten denek txarrenetik onena ateratzen dakizu, eta uste hori dela saldu behar dezuena. Alegia, jendarteari zuzentzen zaretenean, nik uste badagola joera Josepena, gaixoak, ze gogorra, eta hortan gelditzeko, eta uste horri buelta eman behar diogula, eta bai oso gogorra da, eta gaina kontatu behar dugu gogorra da. Eta gaina deskribatzearekin zuetako askoren egunerokoa nahikoa da, ez da adjetibo gehiago behar. Ja gogorra da berez, ez dugu sartu behar hor dramatismoan, edo da gogorra, eta ez da erresa. Baina hortikan ateratzen dana, hain da indartsua, eta uste hori dela saldu behar deguna, eta zuek elkarte bezala ere hori dela saldu behar dezuena. Jendartera begira. Gogoeta hori egiten dezuenean, nola agertu nahi dugu jendartearen aurrean, ditugu behar hauek, jendarte bezala gure egin beharra, denon egin beharra da, pertsona guztien beharrak asetzeko moduko sistema bat osatzea, eta hortan jarri behar dugu indarra, bakoitzak bere arlotik, gu kazetari bezala informazioa txukun ematen eta ondo ematen, eta zuek saldu behar dezuena da daukazuen altxorra dala hori. Gero, atzo Leirekin ere komentatzen un pixka bat, ez? Sufrimendua eta gogortasuna eta zailtasuna eta umeak, ez? Eta denok nahi dugu gure umeak sufrimendutik aparte aztea. Eta gure helduak ere albalitz, baina tamalez, zailtasunak dira gure bizitzako parte bat dira. Eta ni konturatuta nago zuekin izan deten bidean,
zailtasuna eta gogortasuna eta sufrimendua bizidun umeak askoz erresago barre egiten dula. Eta daukala arima berezi bat, eta daukala indar berezi bat, eta bizipoz berezi bat daukala, eta baloratzen ditula gauzak asko. Orduan, hori ere uste salgarria dala. Ez dakit, tamalez sufrimendua lezio bat da, eta hortik pasadanak marka berezi badaka, eta zuen umeek denek dituzte marka berezi horiek. Eta uste hori ere salgarria dala zuen aldetikan, ez? Eta pixka bat, hau guztia zertarako, lehen esan dizueten bezala, guztiok kabitzeko moduko mundu bat egin behar degulako, ez? Eta uste gizarte hobea izango dela hori guztia kontutan izaten duen gizarte bat, ez? Amaiaren semea liburutegira lasaiago jundadin hurrengoan, transexualitate egoeran dagoen ume batek bere bidea lasai egin dezan, ez dakit, hijitua danak bere bidea lasai egin dezan eta ez dezan inungo motxilarik izan gainean, edo ez dakit, minbizia daukan umeak, ez jendeak ez dezan esan gaixua, ze pena, ideri gabe ikusten duen bakoitzean, ez. Eta uste guk kazetari bezala bide hori egin behar degula, eta zuek elkarte bezala oso garbi izan behar dezuela, zuek dituzuen baloreak jendartean oso beharrezkoak direla gaur egun.